Elaia Inurrategi, laugarren pausoa. Jada aurkezpenerako bidean dokumentua beteta, taldeko arduradunak aurkezpen bat sortuko. Horretarako, goian ezkerrean, nuevo sakatu edo berria, eta Google aurkezpenetan, aurkezpena sakatu, sortu eta partekatu, eta hemen azalduko zaizuela aurkezpena egiteko dokumentua irekita. Lehenik eta behin, izena jarriko diogu, eta arduradunak izena jarriko diogu. Hurrengo izena. Historia urrea eta lehen zer. Pausoz pauso betetzen joan beharko da, aurretik ere egin ditugu aurkezpen batzuk, eta jada ezagutzen duzue nola funtzionatzen duen, baina garrantzitsua iruditzen zaigu gogoratzea, lehenik eta behin hori, aukeratu plantilla egoki bat. Hemen eskumaldean azaltzen zaizkizue zenbait proposamen, gogoratu garrantzitsua dela, ez izatea oso koloretsua, bai? Bueno, egin aukeraketa, bale? Eta, behin, plantilla bat aukeratzen duzuenean, dokumentua betetzen, joan beharko gara. Lehenik eta behin, gomendatzen, hemen horriak gehitzeko, hemen gehi, barran daukazuen, erraminten barran daukazuen gehi botoia sakatu ezkerraldeakoia, eta diapositiba berriak txertatuko zaizkizuen. Lehenik eta behin aurkibidea egitea gomendatzen dizuet, horrek lagunduko dizuelako ondorengo ordena edo zehazten. Eta hemen aurkibidea, zehaztu jarri. Adibidez lehenengo, historia aurrea. Hemen bigarren puntuan historia aurreko garaiak. Eta behi bat, jarriko zuen neolitoak. Neolitoak. Adibidez. Eta metalaroa. Jada aurkibidea egin duzuela, ondoren aurkibideari jarraituz diapositibak betetzen joatea izango da zuen lana. Nahi duzuen bezala egin, baina nik horrela egitea gomendatzen dizuet. Ondoren diapositibei titulua jarri, diapositibak sortzen eta tituluak jartzen, gutxi gora bera zuek jakiteko zenbat diapositiba nagusi izango dituzuen. Ondoren gehiago txertatu behar badituzue bideoak, irudiak eta abar sartzeko, hori ikusiko duzue. Baina gutxienez erreferentzia bat izateko. Taldekideen artean, argi izan, hor txertatu beharrekotan gutxienez argazkiak, bideoak edo denbora lerroak egon behar direla. Azkenik taldekideen artean ardurak banatzea eskatzen dizuet, guztien artean aurkezpena osatzeko, ezta? Eta hor, batek koloreak eta errebisatu ditzazke, beste batek animazioa sartu nahi diozue trantsizioetan, eta abar, txukuntasuna begiratu dezake beste batek, zuzentasuna, ortografia, eta abar. Guzti hori ardura batek hartzen du, baina txataren bidez, bideo-deien bidez, baita bertan dokumentuan oharrak idatzita izan ere beste taldekidek ikusi dezakete, idazten duzuna, komunikatzeko aukera izango duzu. Ados?